kaixo, txoriene, eguerdion, hemen gaituzue beste egun bat gehiago, gaur asteazkena, eguaztena, betiko errezetak, eta ekartze ditugu, liburu klasikoetako errezetak, edo betiko zina ditugun platerak, tradizionalak eta olakoak. Eta nik gaur tradizionala dan bat, nire errezetategian oso aragibolak baitie. Bai. Eta gerengo ditu saltza batekin, nik enagien Bilboko saltza egiten zara, baina saltza aragibolak bilbotar erara. Ja, bai. Berez, tipula, zenarioa, tomatea, hiltzea igual da purtsu batolan arrarua edo nik botatzen ostatzetena, egunerokotasunean, baina bestela... Bai, baina nik ez dakitan, saltza bilbotarrera badagoen ez nizuk esango, zenik arrautzak aldarrestatuak bilbotarrera ingo du ditut, eta saltza honen ez dauke zer ikusirik. Orduan da, han ingo ziren ero, eta zango ze, bilbotarrera jarriko diogu, ero han egiten ziren arrautzak aldarrestatu batzuk izango zen, eta bilbotarrera. Aragibola hauekin bardina. Ez da holan saltza bat esatea, ez dakit, bilbotarrera saltza bat, dani. Bilboko sukaldariren batek egingo zitxun, eta guk gaur errepikatu, ez? Hori da. Beraz, nik errezetia botakot zuet. Ikusiko zuek ziur etxean itxendo zuenan antzerakoa dela. Hola xedoia. Tipula eta zenaria txikituko ditugu, da kasolatxo baten erregosten jarri. Gorrituta dauzenean, irina gehitxu eta txigortu. Gero tomatia bota, salda, ardua edo garagardua eta hiltziakin zu motelian kosinau. Bitartean aragibolak ingo ditugu, aragia, odimamiakin, esniakin, arrautzakin, berakatz birrinduakin eta perresil txikituakin ondo nahasi, bolatxoak irinetik pasa eta alde guztixetatik frigituko ditugu. Gero saltza birrindu, eta aragibolak bertan 15 minutuan kosinau zu ertainean. Arrozakin zerbitzatu eta jan. Eta jan hori da garrantzitsuna. Hortara etortzen gara. Hortara etortzen gara, ez da. Eta gero taperrak etxera eramatera, berez, egixara lan politxa dela. Bai. Ze beste batzuk itxen dabe, ofizinan lan, gero etxera heldu, da ondoekan, kosina hoin bidau eguk. Hemendik sobratzen dinak, etxera heluen, da, listo. Hola ditzen dugu bibider bat. Ni goiz batzuetan guraso, honek semeak eta aldetzen didate. Aita gaur zer prestatu behar dazu txorienen? Jakiteko, gero zer dauna faltzeko. Gaur azalorea labean erreta. Txorienen utzi, nahi bas utzian, ez da berdin da. Urkok eraman dezala, asko gustatzen zailolata. Egun horietan, boixe, ez duten nahi izaten, baina segun zer dauen, eta sobrauko da. Agian, ez dakit ezin dizuet esan, eguneko egunean. Gaur kilo bat ingo aragibolana, 500 gramo ekarri ditut txal aragixenak eta beste 500 txerri aragixenak, kasunetan, nahazketa ingo bi aragixen artean. Beraz, zehose sobrauko da. 4 aragibola, zenbat irrazioko, 4 izaten dira. 4 bost tamainaan arabera. 4 bost tamainaan arabera. Gaina, arrozakin zerbitzatu ditugunez, 4 bost sobrauko dira, ez? Nire zenarko itxauan dako. Gaur, abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguna, eta ni oinetorri naiz esaten dana derrapatzen Portugaleteko Baionti Institututik, aurten ere Euskararen egunean berriro gonbidatu naute, eta galderen artean, bota diet, eta zuei zer da gehien gustatzen zaizuena? Aragibolak jende pilatek. Imaginatzen dituzu zeintzuk esan dituzten, ez? Lasaina, makarroiak, paia esan du beste batek, harritu nahu batek niri ziazer bat. Eta danak kuadre, danak holan bilatu diote. Bexamelakin eta gaztakin. Ez, ziazer bat salteatu da gustatzen zizkilo, bai espiko pixkatekin. Eta danak gaina hori izan da, bestea botatzen zituzten gauzak, eta danak ez, niri ere bai, ziazer bat eta danak. Bale, hau da. Eta hori da, niri Japonian arritxu zuztan gauza bada, berdan ikusi gauen ikerketa bat, nun esaten zaben, kanpoko beste herrialde batzutako umiek aldetzotasunean zein da zure janari gustokoena. Esaten da biela, hamburguesak, pizzak, pasta da, olako gauza, internazionalak gehiago, eta Japoniakoak ziela, bakarrenetarikoak esaten zabiela, euren bertako janarixak, eta gainera, hori, azalorea, edo brokolia da, olako gauzak, beraz, arritxu jaten. Segunia izan da? Gaurkoan olakorik ez dut ikusi, baina bai izan dugula olako egun handi bat, ze azkenean, egun hau 1985an Euskal Diasporaren lehen mundu batzarrean, erabak izan hor zerbait egin barzala, eta hor eskatu zitzaion Eusko Jaurlaritzari eta Euskaltzaindiari antolatzeko, zerbait instituzionala eta izen fetxa bat eta jartzearekin, ez? Hau, hautatu zen gainera gaurko eguna abenduaren 3, ze hau da
San Francisco Xavierren eguna, ez? Eta diotenez ez dago egunean ziur, baina bere azken hil zenean euskaraz izan omen ziren, ez? Orduan, bueno, euskal eminentzi bat, esan dezagun, euskaldun famatu bat, santu bilakatutako norbait, euskaraz bazekila badakigu, hori ere, baina bere azken hitzak euskara izango ziren ero ez, hori ez dakigu. Baina, bueno, efemeride moduan politia geratzen da, eta guk, bueno, ospatu behar dugun egun bada, ez gaur, hau beti esaten duguna, amaren egunean ez eman amari musua bakarrik, eta egunero ospatzeko egunero eta eta maiteminduen eguna ez da opariak bikotea diteko eguna bai egun hortan, baina beste edozein egunetan baita ere inaldiogu, ez? Orduan, honekin berdina nahi dugu esan, euskara beti erabili behar dugula, eta, badaude egiten dira, ez? Ordutik, 1980 urtean, korrik hasi izan, pixkat euskara bultzatzeko, eta biraze, datorren urtean, behitu, oindik ez dute data jarri, baina datorren urtean berriro daukago, orduan jure entrenatzen, udaberri aldera izaten dela, orduan nik erronka urten luzeagoa dauka, eta bernaino izten garen. Eta gero badauka euskaraldia, duela, hilabete batzuk izan zala. Orduan, euskararen eguna ospatu egin behar dela, eta batez ere, egunero euskara erabili. Eta ni behitxu horren aldekoan zigorze. Ni oparixak bakarri ez jat nire urte betetzean gustatzen gat, egunero, horretik nik gaur ekarri opari bat zuri bilduta, zuretzako... Kandelak, ez que nik naizetan nire urte betetzea izan gustatzen gat, kandelak ipotzikia. Aldo zena, jarri, bali, Bueno, hemen txakarritzen dugu gure saltza itxen. Bai. Jarriko itxugu bai azenarioa, bai, tipula barkatu, bai azenariak. Berdin da zelan mozten dugun, ze gero birrinduta joango da. Orduan, bardin da. Hemen txaukau, arroza, lagungarri bezala joango dana. Azken aldixan arroza asko nabila itxen, ez da? Bai, pixka lehortuta nahi, baina arroza denen gustatzera. Arroza asko aipatu dute. Eta gainera, aragibolakin, ondo joaten da. Batzuk izaten die gehiago, aragibolak patata frijitxuekin, ni arroza leanaz. Batri, zuk esan duzu moduan, hemen bakiz askotan asko hitz egiten dugula, eta, zuk aragibolak ekarri dituzunez, ekarri izan ditugunez, nik ere, eta ekarri behar ditu ni beste batzuk, bereziak. Hitz egin izan du, badakidu erromatarren garaitik datozela, hor Marko Gabio Apizioren idatzietan ja aragibola eta hitz egiten zala, musulmandarrak sartu zituztela hemen peninsulan, ordutik oinarri moduan ja 13. mendetik beti hor idatzita dola aragia, normalen gero arrautza ero esnekin eman mamia eta baratxuria perresila beti izaten dituztela. Holako eta asko hitzen du, baina zertaz ez dugu hitzen egin? Gaur, ze eratara dira bi errezetan? Bilbotarera da. Bilbotaz ez dugu hitzen egin? Inoiz, gainera. Munduko hiri? Hiri zer? Onenetako bat, eta munduko hirietako jai onenak. Hori bai, hori esan aldo. Gora mari jaia. Euskal Herrikoak behintzat bai, mundukoa. Ni beste hiriburetakoak ez ditute zautzen batzuk. A ber, Fermin deuna dauzkagu, San Ferminak. Oso onak ere. Baina ni hortan bilbotarra. Baina ni Iruñanen da zegoen behitxu San Ferminetan sekula. Esan sekula joan? Beti lesakan. Gu lesakara 3 urtetan jundan hau, eta ia da lesakakoa mundiala dira, baina hiriburuetara pasatuta San Ferminak oso onak, baina ez da izut hor, bani txosna giru bat asko dutaz, ez zait, eta Bilbon egiten den girua ikusgarria. Bilboren inguruan, historikoki, gauzak gehiagi ez da hor, dakiuna, 1300 urtean, Diego López de Harok, Bizkaiko jauntxuak eman ziola herri tituloa, eta hori bai, baina lehenagokoa hemen herri pilo batetan juten gara, eta antzina, erromatarrak eta baki Euskal Herritik ibili zirela, eta Bilbo inguruan ez zauk, bazeon zerbaitan, Ibai Zabal eta Nerbioi batzen ziren tokian, zerbait bazeola bazekiten, gero hor bazekiten, baita ere, Done Jakue bidea kostaldetik ere hortik ere, pasatzen ziren, erromatarretara joan da, horre nola da, badago, aurkitu zituzten aldezarrean, 3 metroko sakoneran, horrelako txampon batzuk, Kristo ondorengo 100. urtekoak ero, baina gauza gehiegirik ez dago, horre silexa hartzandan aurkitu zituzten, erramientak silesekoak eta, baina ez dago lan gauza gehiegirik. Orduan bai, gaur famatua da, baina
Bilbo gaur egun dagoen lekuan, ez, inguruetan eta burnia eta aterra zutela eta bai, gero dolmenak eta Malmasinen nolako kastro bat, nolako herriska bat egon zala, baina Bilbo dagoen lekuan, alde zarra, batez. Erromatarrak foruan izan zuten portua, Gernika onduan, eta gero Irunen ere bai, ez? Hori badakigu, baina hortaz Bilbado, ez? Bilboan etzien sartu. Sartu ziren zerbait burnia bat zegoela, idatziren bat badagoela mendi bat burnia borborateatzen dela, eta ziur, erromatarra jakin da burnian behar zutela eta erabiltzen zutela, sartuko ziren, baina hola nafinkamendu baten, ez da bezer. Gaur egun, Bilboko portu handia, horren beste esplotatu da eta dago horren eraldatua, zerbait astarnaren batero baldin badago, oso azpian dago, eta ez da, galduta dago da. Bueno, errezeta, Vitali? Bentsa euskau, bai tipula, bai esan edoa erregosten, jarrai itxudu bai, 3 hiltze satitxuak, eta hemen egingo dugu, aragibolan nahazketa. Aragibolan nahazketa tradizionala, gaur betiko errezetak baitie, beraz, hemen nahazi itxut, bai txerriki aragisa, bai txalan aragixeatua, eta ontsi jarriko dugu, petxu, alde batetik arrautza. Jaukat hemen, ogi mamia edo moldeko ogia esnetan bustita, edo bestela ogia da esnea bebai aldugu bota. Gero jarriko itxugu, 3 berakatzatal birrinduta, honekin bestela txikituta bebai izan daike, eta perrexil txikitua bebai gero jarriko duguna. Bakizu ze gailu erosi doan? Zait, onartzea ero ez, Aragibolak eitzen ditxun bat? Ez. Berakatzak zapaltzeko hori. Bai. Hori, sekula, ni beti barakatza txikitu itiat, eta ez da izan, da, legunion ez da, bikotea kanpoan izan, ez da, berak eskuetan usain ez da izan. Hombre, erosua bada? Ja, baina nik ez dut euki inoz, eta ez dut erabili orduan, ez dut erabili inoz, eta lagunei lehen esan, betxo, hori erosi dut, eta oin arte zeban txikitzen zen dut. Labanakin, bizi guztian inda moduan, txikila baneukan ra, eta ero kris, eta bestela, taula zikina badaukat, ero erabili badu taula gainean, txiki. Orduan, bueno, katxarro hori onartzen dut erosi dola. Eta ze? Ondo. Katxarro, beste katxarroa gehiago. Beste gauza bat garbitzeko. Beste katxarroa modu, behitu, Patrik, gaur, galdetegi bat. Aragi bolak. Ze janari, hor ez pentsetan, bola moduan ze janari gehiago dagoen, mundu mailan ez da esatea, ze janari gehiago dauden. Kroketak. Bale, kroketak, onartu, bai. Trufak, txokolatezkoak. Boilurrezkoa, trufak hori da, postre moduan, bai. Boilurrez. Bale, boilurra bai. Bai, boilurrez da postre, bai. Bale, oza, ez da, gero, postre moduan bai, donutzan barruko horrek. Hori borobila! Horre badie! Bai. Baina barrukoak, dauz, donutzak eta gero donutzan barruko... Bai, erdiko hori kentzen den zulori. Hori borobila baina ez da pixka zilindrikoa... No, motil, hola, exigente agertzen badala. Bale. Baina, bueno, lehen Japonia ipatu duzu. Japonian badukate postre bat borobila dela. Pentsatzen aren apea ipatu bizilenera, takoyakiak diela olagarro bola batzuk. Motxiak. Vale. Zer gehiago. Krispetak. Kruspeta, parkatu, ez krispetak. Krispetak dira palomitak, kruspetak dira buñueloak. Borobilak. Borobila. Esan binotzun, donutzan barrukua borobila, ez da krispetak esaten bazen inuña. Baina kruspetak badira. Neiko borobil aldera, ez? Bai. Gero, Indiara junda panipuria dago. Panipuria egitea nahi du. Dala holako ogi antzeko baloko utza geratzen dela, eta ero betegarriak sartzen diotela, gaur egun goi mailako sukaldariak eta egiten dituztela errezetak horrekin. Badago baita ere... Gero itzein du, Eskoziako arrautzak. Bai. Eskoziako arrautza dira, arrautza bat egosita, gutxi egin da, eta ero egiten dana, honekin, aragi xeatu erekin da bildu, gero irinetik arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, eta frijitu. Olako, pelota zarbator lauterdiko finaldean erabilizutena modukua edo. Hori bai dala razioko bi edo. Hori da pasada bat. Osea, bi edo bat. Gu peinin genuen, txorienen peinin dugu eta ezin bukatu gile ginen. Eta gero postre moduan, hone panelet, ero nola dira honek?
panelletak, horrek pinaziekin Katalunian egiten dituztena kanpoan, eta... Bueno, bada, solan jaki borobilak. Baina gero, nik uste nuen gehiago, eta gila da, pentsatzen ibili naiz, eta ez zitzaizkidan otutzen holan gehiago. Ja, egia da, eta gero gainera kroketak batek esango dago, ezken nik kroketak luzengak egiten ditut. Ja, bai, a ver, kroketak hori da, kroketak daude, laukiak, luzengak, borobilak, forma geometriko ia guztiak. Nahi danak. Gaietak borobila hori badi, Bexamela finatara bazaizu, Guggenheimikoak. Ez, zigor? Zeintzuk? Gaietak badi, borobilak, bai. Borobilak gainetik ikusitxa, hola? Zapalak, baina borobil forma bauki, Baina, bueno, nik egia honikoan, borobila pelota moduak, bola moduan, ez? Hor, nola di hauek, zuk intozu hemen, kofteak, Turkiako kofteak, dira, bertako haragi bola batzuk ero, antza, beraiek omen dituzte eundaka ezberdin, zapore ezberdin, oso espeziatuak eta eskualdearen arabera, eskualde bakoitzean, kofte zapore ezberdinetakoak ero omen dituzte. Eta hemen, ez da, lehengunean, pentsatzen da inditzu kofteak, ez? Nik uste bai. Inditzutolan luzengak batzuk. Bai, eta gero beste honek Suedian be, bai? Bueno, honek, lehengunean ez da inuna artikulu batean irekitzen, badago hau Suediako marka etxe hori nola da hori ingurukoa muebleak itituzte, hor saltzen dute baita euren haragi bolak. Bueno, interneten lehengunean ez da izer, haragi bolen inguruan ez da izer, eta hauek famatua direla, janari ezagunenetakoa ero, Suediakoa. Bueno, kate honek, altzari kate honek, zaldi haragiak iniken zituztela eta eskandalizatuta. Bueno, gaur egun, Euskal Herriko mendiak egustea eta gure baserri inguruak egustea besterik ez dago, moxala eta zaldia eta bihorra baino ez daudela. Hau da, zaldiaren haragiak kriston indarra hartu du eta gure inguruetan, Durangaldean behintzat, jende baserri pila batek eta askatutan Urkiola inguruan, Mugarra inguruan eta zaldi pila bat daude. Eta hori da, badagoela, eskaria badagoela, zaldi haragiana, zetanak haragitarako dira. Eta pila, gero eta gehiago saltzen da, eta osasuntxua dan, haragi bat, oso osasuntxua dan, haragi bat, burni, behian, baino, burni gehiago dauka. Hori, araban bazauen, holan, ondiokan nik uste dut, ez dakit ontxe, baina oindala urte batzuk ondiokan zabalik zauen, arategi bat saldixan haragisa bakarri saltzen zauena. Ermunegon zan, arategi bat nikuten nintzena, eta beste haragien artean, beti moxalana ere izaten zuen. Nik ez dakit segula proba duten, ontxe, holan, pentsatzen badut? Esan ezean, Patri, ez badizut esaten hau moxala bat, zu izaten tori xerra bat, o tori txuleta bat. Normalian esate duzten nian nik baki zer erosten duten. Bai, nahi dut esan, juten bazara lagun baten etxera erola. Xerra. Xerra dukat. Eta ez dizu esaten saldia dela, jango zendun desendun nabaritu. Ez? Keba? Holan, pixkat esaten dutze, dultziagoa dela, goxuagoa dela. Nik neuk ez dut nabaritzen. Nik sasoi bat egon nintzen, beti saldi haragia bakarra jaten nuela, burnia beti baju eramaten nuelako, eta, nahiago nuen burnia naturalki sartzea, pastilleken bitartez baino. Eta nik jaten nuen, da nik nintzen gai izango begiak itxita, ez dakit esate gau saldia da, ero ez. Norbait hor, egongo da ziur, baietz, baina ni neuk... Eta kostazu zigor gatza, mesa ez? Ontsia, eskua zekin juekela. Oso ondo. Hori, piperbeltza... Zogazu gara piperbeltza? Hemen txaukat, bai, mesa ez. Zema vuelta? Lau, venga. Eta hemen txen, niri geixen gustatzen gatena, da gumia aukitzen bazuen, nik uste dut, hau eskerduka dabila, eskuak sartu, zekin jo. Ze hona da, numiak ezagitea kontatzia, zenbatzen ezagitea, Zenbatzen dutzazu, 8 bueno. Orduan, pikantata baten bada, gaurkuan behintzat ez da nire errua izango. Hori da. Bueno, baina, a ber, egia... Eta umia mesez eskua garbitu, Segure txikilla, gastroenteritis... Bueno, inguruan gastroenteritis pila badago. Ala, segor. Eta... Bai, hori da. Komunera juten da makotzean eskua ondo garbitzeko. Mutil. Atzo dutxan. Ontxe eskuak hemen ditugula, horrei buruz berbaitxia, Atzo dutxan, aita! Zer pasatzen da lur, zer, arazo larria! Zer, lurriak esarritxenan, olako, likido, kakaitos! Lasai, hartu, kenduan zen, fris, bota, bueno, puskar bat izango zelakoan, eta, bueno. Bueno. Patri, bizi posada, ostra, hori da urteko,
ETV maratoiaren lelopean egingo dan, diru bilketa, eta bizi bedi bizi posa, eta, bueno, olako gauzak natural esan behar dira. Olakoak zein ez zaio gertatu. Nik onartzen du behin baina eta puskarra joan botatzen eta, pintoria. Bueno, aurten 2008. Anekdota interesgarria, bai. Eta maratoian aurten bilduko dan dirua, osasun fisiko eta mentala zaintzeko eta hobetzeko ikerketarako izango da, ez? Orduan, bakizue, gonbidatuta zabete, hor azpian daukazue, aukera nola zuen dirua ero nola eman, eta gero, telefonoan bestaldean be izango garela, zuen deia jasotzen, da hori. Orduan, bizi bedi posa, eta gora aragigolak. Hori da, bizi bedi, bizi posa. Eta hementxe, aragibolen saltza, irina gehitxo dotzau, irina txigortu danean, nik garagardoa jarri hotzat, 0-0 garagardoa, baina bezala ardo txurixa. Ba, ez da la probane haindik patrinik ardorik alkohol gabeko ardoa? Ez, badau bat, eta nire zauztie, txurixa ez daura txarto, eta gero, baltzak, kola freskagarriakin, hau da, kalimotxo bat ditxeko, ez dauela txarto, baina bestela latzala. Bai, zuriak eta, egia da, upategi gehienak eta hortan lanketa bat, ikusi dute, eskaria badagoela, hontan ere berdina da, ez? Eta ari direla hortan inbertitzen, ze azkenean, egia da zaila da, ze hau lortzen da, hartzen dute ardo bat, ardo horri dana kentzen diote, eta gero alkola kendu, eta berriro dana sartu inbar diote. Alkola kenduta bakarrik. Orduan hor badago, ez da, kimika joku bat, ero ez da, nola zelan deitu ero zer, baina, oraindik, hobetzen ari dan merkatu bat dala, eta biharko gunean, garagardoa bezala, ez? Garagardoak egia da, urte batzuk badara maskitela, garagardoak alkoholik gabeko haitzen, ez? Eta hor badaude batzuk oso ondo daudenak. Badauz batzuk ondo dauzena, baina latabe, igertzen da, Zaporia holan gozoa hua izaten da, baina gixera kosinatzeko, umiak baldin badaukatzue, edo umedun dauen norbait txaukitzen bazue, hori ondo dago. Hemen, mustioa, mosto botal genion, horrek alkoholik ez dago, gozo ikutu bat emango lioke, hola, txak, eta, badao, oso ez dakit ikusi duzu inoiz, da oso kaldari bat, da txinatarra jatorrez, baina Argentinan bizera, eta argentino, hitzaiten du, argentino. Arek azukrea denari botatzen dira. Azukrea? Azukrea denak... Aragibolan prestaketa, jolan azukrea... Azukrea koiarakada txiki bat. Saltza guztiek, egiten dituen, saltza guztiek azukre pixka daramate. Dena, egiten duen denak azukrea darama. Osea, badaude osai ezberdinak, gero gustatzen zaio, galdarrastatzeko eta patxarrero erabili beharrean, bozka erabiltzen du, eta horako ikutu gauzatzuk ezberdinak egite ditu. Baina azukria dena darama. Eta bere saltza guztiak, ikusten dituzun saltza guztiak, denak azukriak eta. Egia da, gaur egun, erosten ditugun zenbat eta zenbat osagaik, pila batek, gauza prestatutako batez ere, azukrea askok daukate, ez? Kantia de gutxio, ero gehiago, baina... Aipatu izan dugu, egin zan olako erreportai bat oso bitxia sana, eta galdetezotzien supermerkatu baten kanpoaldiai, jendiai, zenbat azukrera ematen dozu gaur, erosketako karrituen. Eta batek esaten zen nik, bape, ez dut eraman bape. Lasten ziren kontatzen babetu, urdai espiko egosiak, dauzka ez daki zen bat. Honek marrubizko jogurtak erosi itxusunak, dauzka ez daki zen bat. Da, azkenian, eramaten zabe, berak pentsau baino, askoz begeixau, ez? Naiz eta azukre txurixa holan potekua ez erosi, azukria badau, jaten dugun danetan. Saltzetan, kontxerbetan, da... Ez da bakarrik kafezenari botatzen nio koiarakada erdi horretan ero, baizik eta gero, gauza askotan, uste ez dugunak gozoa direnak, hau da, gazietan, gauza gaziek ere, azukera eramaten dut. Eta egia da, gauza batzuk igual eskatzen dauena, ez? Ez tomate saltza batek, edo basiotasun puntu hori. Piper batzuk, pikillo piper batzuk. Baina, beste gauza batzuk? Ez toki zentzu eskorik. Bitu, legune hemen, euskeraz argitaratutako liburu zaharrena, ondeala iruro bat urte, eskualdun kozinera, horren inguruan itzin du. Ez euskaldun, baizik eta eskualdun. Eskualdun kozinera. Hau, Baionan argitaratu zen, eta legunean artikulu bat irakurri honen inguruan,
Eta nik, hor artikulu horretan zer esaten zuen, nik harritu nintzen Bilbotaz hitzein dugu, Baionak duela 160 urte 26.000 biztanle zituen, Bilbok 17.000, Gasteizek 15.000, ze gutxi, eta Donostiak 14.000 besterik ez? Orduan, ostra, zegatik... Zelan zan hori posible, zen nire amomak zauzkan emesortzia izta, bestiak 10, ontxe, mundu zua duka, semala bat, 2 edo 3, asko jota, da genuz eta gehiago gara, zego? Bueno, lehen errezeta liburu honetan, gaina zan Euskualdun hori, baina gehiago zan errezetak eta kanpokoak. Hau da, gehiago hurbiltzen zan Parisera edo Toulousera edo Tolosara, gehiago gerturatzen zan errezetan inguruan, hor Lapurdi edo Xuberoko herrietan kozinatzen zanen inguruan, gehiago dira, oso goimaiako errezeta pila badaude, oso errez idatzita, oso simpleki, inungo neurriak eta gainetik idatzita, baina, euskarazko lehen errezeta liburua izan zen, eta hori, duela 160 urte, 160 bat, zehazki, bihar datorruntian laizter 162, eta hor, hemengoak, gertzen da, odolkia aipatzen du, gero, hartzen da beste, olako gure morokian antzeko beste bat egiten zana, eta baina guk etxean egiten duguna moduan, jarri esnia berotzen, gero estaldetik hartu irina ur pixkadatekin nazi hola nein olako pure antzekoan, eta hori bai niri zitzaren guztako. Esneari bat zebatatzen zieten? Zer? Hor esneari jartzen zieten, ereñotz osto bat, erramu osto bat, eta gero egiten zuten, morokila ero aie egiten da moduan, hartu, bota uretan diluitutako irin hori, eta ondo loditu artean, eman da. Baina bestela, hori biztekak hartzen dira, Italia erako ez dakiz zer eta Pariseko ez dakiz zer, orduan, euskeraz, egia da euskeraz zan, eta hori, duela horren beste urte, baduka bere zitazuna, 76 horri aldetan, 100 piku errezeta eroagertzen dira. Orduan, zerbait historikoa, eta ni saiatu nintzen interneten dago, nahi duenak, ikusi, eta ostra, errezetak ulertzeko, gaitasuna bia da. Bai, euskera, garai hortako euskera zan. Ikusi osue, errezeta ulertzeko, ez dagoela zailtasunik, zeragibolak betiko bezala itzen die, beti bezala, honek pasako itxut ja danak irinete, frikituko itxut, eta nik uste saltzia prest dauela. Hau ingo duguna da birrindu, gero honekin apurtxo bako sinatu, eta gero arrozakin zerbitzatu. Beraz, segitxuan gatoz ja dana platera bukatzera. Zisto. Zerreino saltzik, Bilbotar erako saltzak. Mentxe, kolore politxak ingelatu da, testura bebai, azenaria da tomatia daukanez, geratu jako kolore etxo politia hau. Ematu dau kalabaza krema dela. Bueno, laran jau, pixkat geratuko zan, ez? Hala ere badakizue, hau, inorrez, lehenengo aldiz, baina gaur egun ez da gertatzen, hau. Gure garaian lehen tomate saltza egiten genduen, eta kipula tomatea eta hori, eta gero, gure etxean tomatia beti pasada honekin. Pasapuriakin. Pure gaiuarekin. Eta beti gorria geratzen zen, bestaldean ateratzen zena gorria. Erosi genuenean, lehen irabia gailua, eta nik tomate saltza tokatu zitzaidan itea, aitak zara, birrindu nahi da, nire semiak esan duena esan zidan atzu, aita! Arazoa! Hartu eta laraina bihurtu zantezan, ama! Eta gara, aita bezekien zegaitik eta angeratu ginen, da, zutan jarri gendu, ez da, irekin aldi bat emongotzeu, zozer pasau bada, beti dana irakinen behar da, zozer duda daukezu nien, badezpa irakin. Irakin gendu, eta pop, kolorea berreskuratu zuen, gero gorria geratzen da berriro. Ni lehenengo, anekdota hori badaukat esan nuen, ostra, oingoan ere indek iturreta. Hola, da, etzaren zer. Baina ikasi dugu, irakiten dagoenean berriro koloria rekuperatzeko. Kolore gorri hartzen duela eta... Hori da. Eta orduan, hemen txe, hau utziko kosinatzen berba itzen dugun bitartean. Azkenean gogoratu honek aragibolak egin ditugula plantxan, alde batetik eta bestetik, eta txigortu egin ditugula, baina barrutik igual ez dauzela oso egin ja. Niri honek aragibolak bebai, badauz leku batzutan atratze dutzuela, izango bazien bezala arrixak,
lehorrak, gogorrak, niri beha apurtxo bat olan biguntxo gustatzen jat. Beraz, ez ja gustatzen behor. Jendeak aukitza ditxo, 25-30 minutu eta holan. Niri gehiago gustatzen jat? Irekin alde bat, horra azkenean, bueno, 10 bat minutu erokin, bai, gero, segun zenbat, oso erlatiboa da, segun zenbat denborako sinatu dituzun, ez? Eukin bai duzu frigitzen, ero labean, nik gaur egun etxean labean iten ditut aragi bolak. Sartai bat eta ez ikintzeko, gaina irinetik eta pasatu gabe iten ditut. Bolak inala hartu, eta labeko erretilu batean jartzen ditutan, labeko paper gainean, eta labea 230 dutara oso fuerte jarri, eta 10 minutu, gero, buelta pixkat ematen diet, beste 10 minutu. Eta egia da, ja barrutik erdiko sinatuta geratzen dira. Gero saltzarekin irekin aldi bat, eta kanpora. Eta horrekin, sartai bat gutxego. Bueno, labeko erretilua, baina papela jartzen diran ez da zikintzen hori. Horea, beraz, bueno, bardina ingo. Zondo. Eta, hemen txezaitxugu. 4-5 izaten dela razioko, baina gogoratu hemen arroza daukagula. Beraz? Plater bakarra, Plater bakarra, bai, azkenian, bueno, lehengo sola hame bai, ustakit, pureren bat edo, zerbitzatulik ez? Purea, bai. Purea, entxala da. Ni postrerako gordeko, ni jarria hau eta postre. Hori da postea? Zutzako nahi bat. Zuk ez duzu ekarri postrea baina. Ez. Zuk sarrerako ekarri zu. Pero bigarren moduan. Edo bigarren moduan bai. Arrautza galdarrestatu batzuk, patata eramango dute, iderrak eramango dituzte, zainzuriak eramango dituzte, saltza bat eramango du, bigarren moduan. Oso ondo. Bueno, gero izango ditugu arrautzak bilbotarerara, baina, ona hemen, aragibolak bilbotarerara. Eske, labana hemen, ez du erabiltzen ze. Asko be. Hola xe ez? Juten zenen tasketan da horrela, goi maiako jatetxetara juten gaenak horrela. Barkatu da. Eta holan ezin da. Hori, ez egin genuen hemen protokoloan inguruan eumaten, ez? Hau ezin dala, eta... Nahi zuen moduan. Eta aina hori. Hombre, minimo batzuk bai, ez? Agua, itxita, da ez berbaitxia, daulako niri zaratak eta bez... Horrek, ontxe gurko gure audioteknikarek entzuten da bitxan horrek, bai, horrek ez gaba gustaten. Nik kristona morro ematen ditu hori da goza. Bueno, hau... Oso goxoa da. Oso naga daude. Eta egisa da, hiltziak ematu dutzala saltzai bere puntua, ez da? Bai. Igertzen gakola hiltzian puntua eta... Detaile txiki batek, nola aldatzen duen gauza. Hori da. Beraz, gaur, bueno, Bilbon dau jokua, gora Bilbo, eta gora Bilboko errezetak. Arrautza galdarrestatuak Bilbotar erara. Patrik esan debana, Bilbon jarraitzen dugu. Eta orain, beste antzinako errezeta bat, ez dagoetolan ezer ezberdin hemen, bai indut bat, gero galdarrestatuko ditugu, lehen itezen guretan, baina, ekarri dut hau nahi eta horrela bilduta nahi bauzu egunen batean egin zerbait ezberdina, hartu eta hemen boltsatxoan galdarrestatzen duzue, eta gero bola formarekin eratarako zen, eta lehen hitz egin ditugun bola hoien tartean ere sartu, bola, haber nola geratzen da, baina, hau egin dizuet, holan, hemen jakiteko. Bestela errezeta nola doan? Horrela. Kipula baratxuri atal pare batekin erregosten jarriko du. Baratxuri atalak kendu, irinko iarraka bat gehitu eta saldarekin busti. Patata serra finetan moztu eta saltza horretan utzi egiten. Bitartean, arrautzak galdarrestatu, urrotzetara atera, gero saltza labeko bustinezko erretilu batean jarri, arrautzak gainean jarri, ilarrak eta zainzuria gehitu eta 180 gradutara 5 minutuan labean erre. Orduan, hemen zerrez kipula txigituta daukat, oliba olio txorrota on bat, txerrigantza jartzen zuen, baina txerrigantza ez daukago hori, naiz salia eta ez dut erabiliko. Eta baratxuri atala bain jartzen du, osorik sartu, honek kolpatu inditut olan, zuritzerako, eta gero kendu ingo ditula. Eta hemen kipula bat, erregosten txiki-txiki moztuta. Eta gu Bilbotik Nafarroara goiaz. Gaur ez da bakarrik Euskararen eguna ospatzen, baizik eta Nafarroaren eguna bebai. Eta azkenian, egun berian, bi gauzak gogoratzea, ez da kasualitatea, zenbata bestia barik, ezin die ulertu. 1984tik ospatzen den gauza bat, eta besteak beste, Nafarroako urrezko domina bat ematen da abenduak 3an, olako ekitaldi solemne baten,
Baina, berez da, jaialdi bat edo, bai, Nafarroako gobernuak eta parlamentuak esan dau, 1624tik Nafarroan ofiziala izan zen jai bat zauela, eta bakarrik jarraitzu indabiela horrekin. Berez, zorionak, Euskararen eguna eta Nafarroaren eguna. Bi egun politxo. Anaiak esan dik, gaur jai zeukala. Eta gu hemen. Hora, eta gu hemen, jai antzekoa da, guk hemen daukaguna, janari artean. Nik, oin patata bat ingo duena hemen, zuritu, garbitu, eta gero hemen jungo da, irinko jaraka bat, salda dukat hemen, haragi salda bat, barazki salda bat, nahi duzuena, eta ingo duguna da, belute antzeko bat, hartu, gero saldarekin busti, eta hau izango da, patatarekin batera horre gosten utziko du, saltza moduan, oinarri moduan jungo dana gure arrautza galdarraztatu. Galdarraztatuetan, hitz benetan zientifikoa eta goi mailakoa. Eta nundi dator galdarraztatu? Galdarraztatu ez daki, baina norbait gaizki esaten duena, galdarraztatu, ostra! Galdarreztatu ematen dago ahokorapilo badala, eta, bere erderazko hitza, eskalfar izango zala, dator frantzeseko eskalferetik, eta nahi dago esan berotu. Beraz, beroaldi lehun bat emoten jako bakarrik, normalian arrautzen dako erabiltzen da, barazkixen dako, arraien dako, eta ez da egostia. Azkenian, ura egon bida, 70, 80 gradu bitartian, eta da olako, egosketa suabetxo bat. Ja, baina, ena horren zure alde parkatu. Ze, galdarreztatu, segun zertan, tomateak galdarreztatzen ditugunean, ero, barazki bat azalak entzeko, ordez behar dugu, ura topera, ez? Eta golpe txiki bat, hemen, galdarreztatu, kasu honetan, oin emingo duguna da, arrautza hauek, galdarreztatzeko garaian arrautza, jungo dara, poliki, borbor txiki batean, baina, orduan jakin inbar duzun, norako da, hau, ostalaritza eskolan, ez da, azterketan sartuko zen, galdarreztatu, segun zer. Egisa da teknika berdina dela, baina, ez? Izena berdina da, baina teknikak ez dago ezekusik, arrautza galdarreztatzen dituzu. Temperatura, kontrolatu batean, esate dute, 80 gradu dela oberena, baina gero zuritu behar du, hemen inditu tomatea, musikak, barazki bat zuritzeko, golpe fuerte bat behar du. Hori da, 30 segundukoa, gehiago izango zen, galdarrezatu baino, irekin aldi potente bat emon, eta gero urotzetan sartu. Orduan, hor geratzen da, eta enleike urakin, da bebai, olako salda batekin, aroma daukien, ardo batekin eta sukriaekin, madari batzundako izaten bada, eta, likido desberdina dauz. Eta gainera gero horre likidoak, erabilileike saltzak itxeko, saldak, sopak, eta olako gauzak. Baina, etzan berdina izango, egostiakin. Beste gauza batzuk, euren egituragatik, adibidez, haragi gorriak, frijitzen dien, kroketa batzuk, eta galdarreztatzea, ez interesgarria, ez dauka zentzurik. Ez. Beraz, hortan, aukeratuko ginen, frijitzia, edo egostia, edo beste teknika bat, hobeto joaten dana, baina arrautzen dako, nik uste dut, gelatzen dela, potxe arrautza dira holan famatuenak, gaurengo itxugunak, arrautzak aldarreztatuak, eta horretan ikusten da, zerako ondo geratzen den, gorringo krematxua, eta zuringoa bebai, holan, biguna. Gaur egon ja asmatu da, hori temperatura basuan egozketa, eta hor, erabat aldatu egiten da, eta egia da, aukeran niri testura gehiago gustatzen zain, baina hau eskuragarritan daukagu, etxean eltze lapiko bat urarekin jartzia, eta hori badakizue hor errezeta pilo batean ospina ikusiko zuen, nik gatzagota diot, nire naiz ospinzalea, egia da gero garbitu ingo garbitu dela, hau da, gozketa moztu ingo dudala olako lapiko urrotzetara ateraz, baina, eta hor ospin zaporea kendu ingo nioke, orduan botalko genio, mehanik ez diot inoiz botatzen. Orduan, hartu hemen, baratxuri atalak, kanpora, bere funtzioa indute, hauek zapori eman diote, eta, geldi hau nor. Irin koiarakada bat, hau ondo nazi, kozinatuko du pixkat, eta saldarekin busti, eta ero patatak barrura doaz, saltza hontan kozinatzera. Piperrautza bota, lehe zuena. Eta errezeta honek, edo plater honek, bakitu ze ematen dauen? Biziposa. Bizibedi, biziposa. Hori da, urtengo maratoiaren leloa, 2025ko EITB-ko maratoian leloa. Eta itxen dago alde, bizitza luze bat bizitzeakin, baina kalitate onakin. Ze ez da bardina,
egun urte bizitze, eta kalitate onakin. Beraz, zahartzaro aktibo bat sustatzen dugu hemendik, eta ikerketa edo biltzen dugun dirua joango da ikerketa baterako bai ikertzeko osasun mentala eta osasun fisikoa. Eta bai kontzientziatzeko norbera bere burua zaintzeko. Beraz, bizibedi bizipoza, eta bizibedi erreza goxua. Hori da. Eta zuek, sartu eskua, botzikoan da zuen txintxinak eta atera, eta lagundu mesedez. Bueno, patata, piperbeltz pixka bat, gatz pixka bat, salda botako diot, eta utziko dugu, ingo dugu toki saldatu. Arrautzak aldarreztatzeko hemen ona pasako ditut, eta utziko dut hemen pixkanaka, eiten. Kasu honetan ikusten duzu, hemen bilbotarrera joan baginen lehengo Patri, erabiliko genu, ez da, tomate pixka bat, saltza pixka bat, eman beharko genioke alaitasun pixka bat, baina hau txuri aldera, holako saltza berde antzeko, perresila gainera emango du, orduan gehiago da, eta gainera zainzuriak, eta hilarra dauzka, orduan gehiago intzura dauka honek, holako saltza berde batena, bilbotarrera, eske bilbokoak nahi dugu nahiten du. Eta dana bere ganatzen gainera. Bai, hori da. Saltza berde bat da, bilbotarrera da. Hau jetxingo du pixkat. Vale. Baditu badauela, ez. Vale. Hori, hau, zeron. Hau ondo, hau perfectoa. Hori, bakitzu badauela arraina donostiarera da. Bai. Ez? Arraina donostiarera da, azkenean, berakatza, piperbina, da ospinakin, da horren itxendan, saltza tipikoa. Eta nire amaginarrebak esaten dugu bilbotarera da. Hori bilbotarera da. Berak itxen dagoenean arraina bilbotarera da, hori botatzen dut. Danik esaten, baina hau donostiarera da izan da beti danik. Nire etxian peintzat. Igual gipuzkoarra nazelako. Baina, bai, ez dakit. Egia da, zemat errezata den, eta toki batean modu batera ditzen diote, beste batean, gauza batzuk botatzen diziote gauzatzuk, beste batzuk. Holan, euneko ez da, errezaten bat egongo da, euneko horrela da bakarrik. 3 osai hauek eta besterik ez daukate. Ez nuke oin, Mahonesa. Ez, baina mahonesari ziapea bota aldiozu, baratxuria bota aldiozu, limoia, baina ez da holan bat bez esateko, ez? Bueno, mahonesa bada errezta bat arrautzakin itxen dana, gaurkoa bezala, eta badauzko holan plater internazional pila bat arrautzaken. Sri Lankan itxe dituzte hopperrak, diela holako tortita batzuk, arroz irinekin eta koko esniakin, einakoak. Horrek, gaina txoriren ez ditugu egin. Beraz, eingo ditugu. Lehen, zigorrek aipatu ditugun Eskoziako arrautzak, saltxitxara egitan bilduta doiesenak, eta, bueno, diela holako arrautzatzarrak. Zarrak. Bai, Grezian daukei apglolemonoa. Dela, oiasko sopa tradizionala, non botatako limoia eta gero arrautzakin potoltzen da horrei emotoltza holan gorputza. Txinan 100 urteko arrautza. Ja, bale. Bastutzako horieni kolesterola pixa daltu daukat eta 100 urteki kolesterola galdu ingo du. Zigor horre bilbokoen bezala, exagerazioa. Ze 100 urte ez izaten, baina bai aukitzen da biela asteetan zehar, guztinetan, gatzetan eta errautzetan horan itxen da azketa bat, eta hor gordetzen da, eta horrek emototza gero zapore bizixaua. Hor utziko dugu, nik ez dut probau, baina ikusi itxudan argazkixetan, ez dauko be itxurarik onena. Hor, nunkoa, koreakoak gero ez daude batzuk beltzak direna, onduak direla honan soja oliotan, baina... Bai, hor, Malasian, Indonesian da Asiako egoekialdian, hor asko eramaten den errezta bada, eta bada arrautza bat, nun gainera batzutan zabaltze duzu da, oi asko txikitsua edo galeper txikitsua ikusten da... Bai, da animaria! Eta horrek, horre daukan usaia, nik pro ez dut ikusi da usaindu bai. Eta horrezkero ez adot. Horrekin nahikoa izan. Bai da, gauza lan, bakarnetarikoa pro ez dutena, Mexikon gai gustako jatela probatzea arrautza arrantxeroak. Horrek, uste dut txorien egin ditu. Horako gozaltzeko eurak erabiltzen dago, horako harto tortita baten, arrautzak, saltza gorri bat, saltza berde bat, piperrekin da. Hori, bai. Bueno, Patri, nik honiek ikusi zuen. 4 minutuan ero, kontua da gero honek 5 minutu gehiago labera doa. Ni neuken nituz sartuko, ze orduan saiatu naiz pixka gutxiago egin da ateratzen,
Ze honek nik uste gero azkenean gorringoak egingo. Hau asmoa zan zuretzako, ze gorringo ondo egina. Hau, gaina holan badaki zeinan, hau bitelirentzako. Eskertzen dutzut. Hau ere ja inda dago, baina kontutan izan da. Oin, hau asmoa da. Hartuko du olako bustinezko erretilu bat. Hartu, oinarrian jarriko diogu. Hemen patatak eta jainda euskaula saltzan. Gero, iderrak eta zainzuria jarriko izkigu, zainzuri puntak jarritugu. Eta arrautza gainean. Hemen, nikoin patata ikutu dut, eta ja ondo sartzen da labena. Baina kontutan izan behar dugu, honek beste 5 minutu ero labian egon behar duela. Orduan, ider batzu botako izkigu. Hemen. Bai, honek saltza berdi emoten da. Honek saltza berdi, bizi guztian hau saltza berdi izan da, baina bueno. Eta, hartuko du, arrautza. Eta zainzurixak gero. Eta zainzurixak apaintzeko aldamenean jarriko izkiot. Jak. Ba? Hola, nonek goratzea usta bebai sartenekuak eta holan, ez? Holan izaten dira. Ez da bardina. Baina, bixe daukia arrautzak eta patatak. Bai, egia da. Bueno, hau osasuntxurat, ez? Bai, hau nahi dut esan, eta hau ere plater bakar moduan ere jangen izake, ez? Lau jarriko izkiot. Eta hau izango zen, razioa, raziotxo bat, honi saltza pixkat gainetik, eta labera doa, labera dukat, 180 gradutara, eta 5 minutu labian, ateatzen danean, perresila botako dio gainetik, errezeta jarraituz, jartzen duen moduan, eta gero, astatzera gatoz. Eta lagunok, hemen daukazue gaina, indut bat txikia zuretzako, holan txikia guan. Gero hartu dut, eta hemen bi arrautzak raskatu ditut, sobratu dan patatan eta ilar batzu jarri ditut. Zuretzako hau ere badaukat. Oparia nahi zen duen, ez? Zenbakia bakara aurkitut. Ez zen beste belatxuik. Ume bat ospatzen. Hori da, zure umeak itzen duen nien bat. Eta, oia. Eta, oin hau, altzatu beharko nuke holan kristoren gorputza da, baina erraiten du. Jaten da hau? Hori argizaria? Bai, hori erleena da, naturala, gaur egun erabiltzen dituztenak. Hori kiloka jaten duen etxean egun hori. Hemen dauzkazue, gure arrautzak galderrestatuak bilbotar erara. Eta Biteli, nahi osuna, honek gehiago inda dut, denbora gehiago ondilako, Ba, igual, horra ingotat. Hortxe. Ui. Nondik atara dugu hau? Ja, bai, bakit. Ni zarrezka batuzten bai azu, ze patatak eta azpikoak gertatu nahi. Nik bai, beste bat hartukot. Eta eskau intentzia dana probatzea. Bai. Zainzuriak, zeona dira zainzuriak, Bilbotarrak ez digutu lentzaten. Hau saltza berdian da. Oso honak arrautza galdarrestatua Bilbotarrerara, Gora Bilbo. Gora Bilbo, gora zuek, eta hori, bihar osteguna, hemen esposa itxustegu, txorienen gu betiko zitar etorriko gara. Zuek ez nintzik. Bihar arte. Agur.